Hementxe gaude Lesakako Sanferminetan, uztailak 7, besta hundila. Eta hementxe bertan dantzak ikusi ditugu Zubia Gainekoa eta Ziarkakoa eta oso dantza ezagunak. Eta hementxe jandia, hementxe kasino parian, zio zen hartzen, ez da, kuadrilla, al piplo, ez da. Ez duzu demora galtzen zuek. Eta bazkalda aurretik, baitzat lehiakide bat edo bi, topato. Ai ba, mira. Nire familia, me cago en sos. Yepa, haupa Argentina, forever. Kuadrilla, me cago en zer, sineskot. Ongi, hombre, Gudari, ongi. Hombre, arriba, ez Laura, torrena, zer moz. Patxi nun dago, senarra. Nun dago, hombre, bestia, Gudari. Hau, txirrindolari, onda, bikaina. Por cierto, Jogurin. Nire joba, 18 urte. Euskadiko txapelduna, no da, bola jaurtiketan edortan. Lanzamiento de peso. Eta mendian nire baiago dela. Hombre, dudik gabe, tío. Gaur goizian esan dut irratia. Gaur bost baietzekin eta lesakara. Eta biali dite WhatsAppa. Bost baiet lesakan, eman bostekua, hemen txeraiz. Bost bostekoa. Bai, bai. Bost baiet. Bota. Ni bide baiago bala. Presaltza hode. Bai. Ega, Jogurin, ja lehen da bizikoan asmatzen duzun, A ver. Venga, demora, sagar dantza, euskal dantza dantzatzeko, zer euki behar da eskuan? Sagar dantza dantzatzeko? Sagar dantza dantzatzeko zer euki behar da eskuan? Zer? Makilla. Zer? Makilla. Sagar dantza. Sagar dantza? Makilla. Sagar dantza baldin bada, zer euki behar da eskuan? Sagarra. Bai, denbora! Txalo! Malas fuentes. Normalian, makillak eta zatea, bai. Nau da, sagar dantza, orduan, sagar dantza, dantzatzeko behar den bezala, euki behar da, sagar bat, ondo. Dore bai uno. Taka, hau bituta dago lesakan, hemen makillak eta dantza iten da, eta leku askotan, bai. 29 segundo. Galdean ebazun trampa pixar bat. Demora, zein da giza gorputzeko ezur luzeena? Ezurra, luzeena, zein da? Venga, mucho. Ezurri luzena? Giza gorputzen ezurri luzena? Femurra. Femurra bai, denbora. Altura horrek izuk izan duzu kriston ezur luzea. Bai. Orduan, zuk zer dagoaz oso luze, diozu? Femurra. Femurra bakarrik luzea? Ezurra bai, Bai, zuzen, Ogei, biderbi, berrogei. Eta dirua demora, 45 segundo. Martxan taz egituzkero, politxo. Bai, politxo. Venga! Gero kamerak desagertzen direnean, ez dakit zerringo dean, baina bueno. Demora, zein duke ospetsu gontzen lesakan 19. mendean? Zein duke? Wellington, deitzen ziotela hemen Urbil Anton. Wellington, bai? Bai. Demora, eta ze gehiago errandu zure amak? Deitzen diotela hemen Anton. Anton? Nola? Urbil Anton. Urbil Anton. Eta zeratik Urbil Anton? Zekitelako Wellington erraten. Etzekiten esaten Wellington, eta Urbil Anton deitzen zuten lesakan? Bai. Amigo. Izango te da hori? Seguro. Bai, zuzen, oso ondo, Wellington dukea, taka, bertzea bai euro. Txaloak eskatu behar ditu, baina martxatu ez du eskatuko zer. Dena resakaz. Gure lankide batek jarri ditu hartkitik txalo batzuko la efektu politia eta jazta. Ondo, vale. 50 segundo, 60 euro. Bai. 60 euro. Klariona, bota. Ikasketak onak. Eta matematikean zea un pakete. Ona. Demora, 61 bat, bider 43, eta emaitza gehi 157. Bat, bost, zazpi. Venga, azkar, gabixi, haupa Xabi. Ez dut erran izan da, Xabier Etxenike jantzi. Sei. Xabier Etxenike jantzi. 3 mandantzu eske biali eta 2 antzi, ala jaina. Venga, eurra. Zaizea, buruz edo? Bai. Buruz zaizea? Bai. No, nahi azitzea. Bai, bota. Hor, egin, taka. Hau, buruz atetzen baldin badu, arritu da gatuko nahi. A ver, animatu bizka, Xabi,
Venga, Xabi! Kalkulado, bai, kalkulado egitea nahiko jaiua dia hauek, baina, amigo! Eta buruz, ari da jaitxun? Ondo zuaz? Joder, ondo zuaz, eta gehiago. Bai. Eunta, berrogeita mazazpi. Gehieta, buruz dena? 2000 zazpion eta zortzion eta... Seguro, a ver, egin ondo. Hogei. A ver, zenbat? 2000 zazpion eta 80. Denbora! Ara, apuntatu hemen zenbakia, bazpare? 2000 zazpireun eta 80. 2-6-8-0. Eske hau, musteo dela bi baino bai, berez bai. Karri, zuzendari, klariona. Osea, eta ja, osea, buruz, pa, hemen lau datu jarri eta taka. 20 euro jokoan. Denborara hortu duzu bastante, baina 2000 zazpireun eta 80 baldin bada zure erantzuna, zuzena! Ondo, bertze 20 euro! I, makina! Hombre, ze uste zu? I, osaba bezain azkarra zehazu, Hombre. Ongi! Eta irakasle honak izan duak ere bai, Irakasleena nortzuk, zure ama edo nor. Araceli, berako. Berako, ze Araceli, gure bizilagun izan dakoa? Araceli Martín, bai. Aiba, Araceli, irakasle ona. Oso ondo. Igual etzara injogurin, Igual etzara injogurin. Venga, 2,19. Ondo Bermeo, 2,19, ez? Eta ja zenbat euro? 80. 80 euro. Ze? Ono, Erraxa? ratxa ona. A ber, demora, zein hiriburutan dago Akbar Dorrea. Akbar Dorrea. Zein hiriburutan. Venga, oso ezaguna da, Akbar Dorrea. Ze, neskor mobilori... Akbar nongoa hiriburua. Akbar, ¿de dónde es la capital? Akbar, la capital. Akbar Dorrea non dago? Akbar Dorrea. Akbar. Zein hiriburutan dagoen Akbar Dorrea. Akbar nongo kapitala, bakizue? Akbar. Ja, Nongo buruz, kapitala. Hiriburua. Bueno, a ver, venga Xavi. Akbar nongo kapitala. Barcelona. Barcelona. Barcelonan, denbora. Zu esaltzea Barxakoa gainea. Bai. Baina bai. Bai. Ordon, Abar Dorrea dago Barcelonan? Bai. Bai, zuzen, ongi, ez da idor esan du, baina ondo, epa. Ja, 1 euro. Bai. 1 euro eta 3,6. Gainekan, ja, 2 minutu. Bai. Ondo. Bien, oztuke, zu Patrik azkenien, Bueno. Eta mendien nahi nona zera? Bai, hobeagoa gaindikan. Hasi barkot pentsatzen ordon, errentarena. Bueno, 3,6. Bai. Demora, Jon Kortajarena Gil Gone Wild abestiaren bideoklipean agertzen da. Nork abesten du kantori? Gil Gone Wild. Jon Kortajarena. Oso ezaguna abeslaria. Estatu batu barra. Justin Bieber, venga. Justin Bieber, bai? Bueno, ondo hau, bat botata. Batzutan ala botata da jendik asmatzen du. Ez da Justin Bieber baizik eta Madonna! Hogei eurone Patrikara. Venga, karri bai euro. Halere, ez diozu galdetu amari edo? Horrek etxun merezipena, betxa. Juleneri galdetu telefonoz? Arre jakingo guzu bizu. Venga, 3,25. A ber. Vale. Zuke arteata? Gutxi. Gutxi. Ni zientziatako naiz. Damora, noren artelana da Carlos Laugarnaren familia kuadroa. Carlos Laugarnaren familia kuadroa. Oso ezaguna da. Carlos Laugarnaren familia kuadroa. Bagizu nor nahen? Margolaria ikaragarri, oso ezaguna, oso famatu da. Markatu. Carlos Laugarnaren familia kuadroa bagizu nor nahen? Familia. Noren artelana da Perdona, Carlos. ¿sabéis de quién es el Carlos IV Margolana? A ver. Bagizue? Carlos Laugarnen Margolana bagizu nor nahen? Noren artelana da Carlos Laugarnaren familia kuadroa. Oso ezaguna, bai kuadroa eta baita margolaria ere. Gaupa, jolean, kompainia, euron. Velázquez. Velázquez, denbora. Ez du uste mine, Las meninas. Nire. Las meninas. Las meninas, Velázquez, intzun gaina, zoi da?
baina agian ere Filipo Laugarrenaren familia, agian. Ze kuadro bat baina gehiago margotu zo, noski. Ba ez da Barazkez, baizik eta Goya! Oso ezaguna, Venga, hogei euro Patrikara. Iruro behi? Bai. Oi, gainberan, gure mutxiko, gainberan, amigo. Bueno, a ver. Bira, Damora, Islandiako zein abeslariren lanari buruzko erakusketa egingo da hurrengo urtean MoMA Museuan. Islandiako abeslaririk ezagunena. Eta tenislari batek ere bazun abizen hau. Islandiako abeslaria bakizu zein da? Islandiako abeslari bat. Björk. Björk, denbora! Eta nola zen tenistora? Bazen tenista bat ere? Björk. Borg. Björn Borg. Bueno, altzekoa. Bai, ondo, zuzen, bertso euro, ongi, taka. Hombre, Islanian, eta mundu mailan oso zeguna. Claro. Bueno, lauta berroita bost. Ez ematen euro? 80 euro. Bueno. Denbora, Sufre Mamon zein taldekin zuen ospetsu? Sufre Mamon. Bai, seguro? Bai. Denbora. Sufre Mamon, devuélveme a mi chica. O te retorcerás entre polvo Pica. Sufre Mamon. Dale. Ya. Hombres G. Bai. Seguro? Bai, zuzen, Hombres G, oso ondo. Daga, txaloto. ¡Hombre! ¡La Chelito! ¡Ama! ¡Hola, guapa! Mira, Zelo, Chati. Mira, metxe, Xemia eta Biloba. Ondo, 100 euro ja, Patrikan. 100 euro. Askido bera bazkara ordaintzea gauz. 100 euro eta 7 segundu besterik ez denbora guztia hortzeko. Vale? Demora, Europako zein herrialdean dago Waterloo. Waterloo, nun dago, azkar. Venga, 2 segundu. Bat. Inglaterra. Denbora gortu. Txibatu lehenago. A ver, zer eran duzu? Inglaterra. Waterloo. Waterloo. Erresuma batuan? Ez, Belgika! Tampoco, Mikel. Venga, 20 euro Patrikara, eta hala ere, zebat? 80 euro, ezta? Bueno, txalo bero bat, txalo bat, ben! 80 euro, Duela 5 minutu, 0 zenuen Patrika, ben 80. Bueno, orain, bikoitza ala ezerrez. Zer, probengo duzu, ala ez, 80 euro ziurtatu Patrika. Zure zauduta ez. Nola geni zauduta ez? Nik normalean eskuza baldu gatzen dut. Ja, union, 80 eurokin ja, ondo. Nahikoan, ordo, 80? Bai. Venga, txalo, breba, 80 euro, venga, zorionak, ez ondo. Eta, ja, trago bat edo gombidatzen duen, bentsat, ez? Venga, Patxi, bezala, atera kartera, venga. Mutikoa, mesetxe urteekin gaixua, bat, zio. Ez, tenik gombidatu, ez? Bueno, baina, artea, batxegoa.